Iepala lagunok, hemen gaude, Patrizia eta Biok, eta gaur txorienen neko bidurritorre gara. Bai, ze ba? Ni zure errezetia ikusi eta nazketa berezia da. Onartu behar dago da, errezeta berezia. Zuria? Askoz gehiago. Neria, gehiago esango dizut, ez dakit zerratarako da. Azkenean, nahi dudana da, holako vigilia eltsekario bat egitea, ez? Vigilia eltsekaria txorienen egin da daukagu, vigilia eltsekari berritu bat egin genuen, izan zala egin genuen txitxirio pure bat, makailaua bertan berrindu genuen, gero makailaua aldamenean jarri genion, da holako, beste modu modernoa. Tradizionala, baina 2.0 egin daukat. Tradizionala, tradizionala 2.0. Hau da, 3.0 beraz? Hau da, bihurrik eri bat. Jo, 2.0 izan dago askota, baina 3.0... Ez pentsa, Ez dakiz zer dan. Berez izango da, horrelako, vigilia eltsekari berritu bat, ez? Baina, zer ingo berritua esaten duguna, txitxirioak, bai, txitxirioak humus moduan jungo dira. Gero, espinakak bai, baina ingo dut olako pesto bat espinakakin. Bai, ez dakizatako da. Osua. Gero, makailagoa jungo da, makailagoa konfitatu ingo dugu. Eta gero, bebai eramango du arrautzak aldarrestatu ingo dugu, errezaldera. Baina, bueno, oin esango dizuet, pausuz, zer ingo. Lehenengo, makailagoa oliba oliotan sartuko du baratxuri atal batekin, 80 gradutara gutxi gora bera, 10 bat minutuan konfitatzen poliki. Gero humus bat ingo du, horretako txitxirioa, limoizukua, baratxuri atal bat, taina eta ur pixka bat birrinduko ditugu, eta gero horri botako diogu gainetik, piperrautza eta kumino hautza. Hirugarren pesto berezi bat ingo du, espinakak, pinaziak, gazta eta baratxuri atal bat birrinduko ditugu, oliba olio txorrota bota eta pestoa eginda. Azkenengoa, laugarren atala izango da arrautza bat galdarrestatzea. Ure irakiten daukat, bertan arrautza 4 minutuz galdarrestatu, eta gero ez dakit nola platerean aurkeztu dela. Platerean, kopa batean, katilu batean... Jarriko golan, igual, humusa oinarri bezala, gero arraina gainien, gero saltzio lan pesto saltza... marrazki baten geik egolan, gainetik. Bihotz bat. Bihotz bat, bihotza ez, aste santuan ez dakit, olako santun bat edo, eta gero, gainetik eta arrautza gainean, plof. Ez, arrainen gainean dako apurtuko da, gero gorringuekin da. Baiet. Engo, zer ingo. Bueno, mankaiaua, mankaiau gesatua, da gasitua ja gesatu duguna, ingo duguna da, batal, 3 ataleta moztuko du, eta hemen daukat oliba olioa. Esan dugu konfitatu behar dugula. Konfitatzeko azkenean, behar duguna da, 100 gradutik bera egotea guk. Hemen 92 gradutan daukat, batean jarriko dut, lehen epeltzen izan dut, eta hor, emeki, hor jungo da, fina da, agian hau 6-8 minutukin nekua izango dugunek. Hau, hortxe, alde batetik. Denbora sartuko dut, holan, gero holan naiz astuko. Eta erreztau berez vigilia eltzekaria da, berez tradizionala ziur ikusi duzuela hainbat alditan, eta izeten da txitxirioak, ziazerbak eta arrautze gozixakin egindako olako gisatu bat. Hori normalien eitzen da Garizumeko ostiralian ospatzen da, eta hor da ohikoa jatia. Baina, gaur txorienen aurreratuta gabiz, ze otsaien gauz, baina, aste santura begira. Hori da, oporra gurozulako. Hortan zabiz pentsatzen, bai, esan egisa, gure txorien etarrei. Bai, guz ondo bizia, patre, gehiago, opor gehiago. Bai, ez dakit, azte santutan ja, biladizin junien hau errezetean ikesetena, jo, bueno, esan inbar dut? Esan, esaizu? Mallorcara guaz. Autokaraban, akin, ferrian, kamarotean inbar dugu, tia. Jose, hartu dut, biztak barrura, eske itxasura oso garestia zan. Biztak itxasura oso. Eta gaina gau ezin behar da. Ez genuken, hola saldu dio bikoteari. Eta zer, biztak itxasura da. Ez maialen, ezke gau ez da. Ez dugu ezer ikusiko, ez da merezi. Eta gero Mallorcan aukiko zuia itxasu ikusteko egun osuen zier, berez. Hori da. Eta €100 gehiago ziren, tu. Jo, Clean, janaria. Clean, autokarana, 6 metro. Clean. Igotzen doa. €100 pertsonako. €100? Ez guztira. Guztira, bueno... Baina, espada hartu dut... Gero zuzendari izatotza zuzuk bat eta bestia... Piteli, hartu dut espada hori segurua atzera botatzeko. Ondo. €1 gehiago ordein. Mallorca, aste santuan, oso guraldi txarrein aldizu. Orduan, bi egun lehenago aukera dago atzera botatzeko ikusten badu, Mallorcan, guraldi txarra, uarte baten egon gara, aste bete bueltak autokaranakin,
Euria hemen, hotza hemen, euria hor, euria. Hori da, autokarabanak daukan gauza ona, ez? Mugitxu zeikela, eta... Baina nahi dut esan, ikusten dut txarra egiten duela, peninsulan muitu algara, ero Frantzial, hartzen dugu mapa, nun dago ona? Frantziako ez da izatetan ona dago. Aragoaz. Peninsulan oso txarra, ez goaz. Portugalen ona, Portugalen egoaz. Eta muitzea ematen dizu aukera. Hori badakona. Nik ondekan ez dut planea, Aste Santuko oporrak. Ni ja menuakin hasina. Bai, zu ja ikusten zaitu, ja ferri hartuta, ja menuakin hasitxa, ikusten zaitut ondo prestatuta. Nik ez dakit, proposamenik izaten badozue, bidali txorien abildua eitb.eusera, da kontau, nondik ibiliko zarien Aste Santu honeitan, da igual ideiaren bat edo, ematen doztazue. Bueno, humusa ingo dugu. Humusa iteko, txitxiria 250, hemen ni normalean iten dut neurri berdia, taina 250 gramo eta 250 limoi zukua. Kasu hondan, 30 jarri dizkiote limoi zukua. Ez du nahi horremesteko limoi zaporia izatea tain honek. Bai, zehau lagungarri bezala doia. Humusa hartzen bozu bakarri, igual, bai, ogixekin zerbitzatzeko, baina lagungarri izeteko platerien... Plateran parte da, hainbat osagai, eta hemen limoia hainbeste ez du nahi. Eta baratxuria ere erdia botako dira. Humusa izango da tradizionala, ez? Betikoa, txitxirioak, tainia, limoi zukua, bizize da? Hau da, txitxirioen ura. Nik ur pixka botatzen dira, lodiegia geratzen da, baina erabiltzen duena txitxirioak hauek egosita gero, beraien ura hartuta erabiltzen. Ikusi ez dakizuen txitxirioen urai deitzen jakola aquafaba. Eta da, olako, ura bat, gero, arrotzen badozue edo altzatzen badozue, geratzen da olako esnegain arrotuan testura berdina. Merenge veganoa, deitzen diote. Merenge veganoa. Nik entzun dut esnegai arrotu veganoa, bai. Bai, geratzen da olako, masa txuri bat altzauta dala. Egin genuen hemen txorin, egin genuen. A ber, zuk entzuten duzu eta hori frogatu behar da. Bai, altzatzen da. Nun alda frogatu txorienen esperimentu bezala, gure taldekidiek onartzeko, eta ona ataraten bada igual bikotia itxia, baina lehengo hemen froga, ez da. Zapore aldetik, ez da berdina, zuk ikusten zutek, da, arrotzen da, eta hori, eta badauka, itxura esnegaina o merengeana. Baina zaporea, txitxirioa nahi eta nahi ez ematen dio txitxirio zaporea, ez? Izango da, gehigarrixen arabera, ez? Azkenean, azukria jartzen botzazu, txokolata, kakao, hauts, apurtxo bat jartzen botzazu, hartuko dau horren zaporea, ez? Bai. Pentsetan dut. Azken, aurki. Kontauko zu... Zugustot tradizionalean inbar duzula, holako arrautzo pil berezi bat, eta nik, txitxirioekin, zerbait eitea pentsatu nuen, baina zepagakizu txitxirio irinarekin, inalda urarekin hasita arroza veganoa lortzen dala, ez? Hori aukera bada. Txitxirioak ematen dute jokua. Adi egon txorien nahi, ze hori bebai ekarriko urrengo programa baten, beraz, adi egon da ikusiko zuen. Bueno, ura, bai. Zer esan zen? Ez ura ez, humusa... Bai, humusa hemen, osai guztiak, honek ez dauka mesteariek. Horrelako robotean, ero nahi izan ezkero irabiagailua, baina, irabiagailua gero pesto aiteko erabile behar dudanez, orain robotean ingo dut. Orduan, hau da, bakarrik birrindu, eta nik, ez diodana botatzen inoiz da, jente bate botatzen dio, kumino eta piperrautza hemen botatzen dio, eta oliba gai hemen botatzen dio. Nik hori tenduana gero platerean, hau da, jartzen du platerean humusa irekita, eta ero botatzen dio piperrautz pixka bat gainetik, kumino hautz pixka bat, eta ero oliba olio virgina gainetik. Eta koko birrindua botatzen dut Ez dio botatzen. Zeba, nola botako diogu nik koko birrindua Patricia Viteli? Erotu inal gara. Anekdota bat, bestaldian zauzen pertsonendako. Gaur goizien etorri nazenean, hemen zabien zigor kosinatzen da, esan ez dakizu ze pasau jaten. Honi, botautzat gatza apur bat, eta gatza zabien uran gainetik. Eta zelatan, da norbaitxek, amengo aurreko errezetian, pasaukagun hemen koko birrindu apurtxo bat. Legunean ingen du koko birrindua. Bai, eta batean batek botako zaben gatzan ontzixan, eta orduan jongara gatza hartzera, eta koko birrindua zan. Orduan, kontuz horrekin, ze batzutan antzerakoa da. Egia esan, ikusten, eta gatz eskata dauzkau hemen, gatz eskata, eta hemen gatz normala izaten du, eta bota dio, eta bai gatz bat bera junta, eta besteak horra join da, eta izan du. Ze da, hau. Ze gatz harina, ez? Eta ero, pentsatu, ostra, koko birrindua. Hemen ontzia etxiko den duen da. Pasatzen dien, bai. Pasatzen dien gauzak, etxe guztietak gertatzen dira olako gauzak. Nik hemen behin baino betan Xuberoko gazta tarta aipatu izan dugu. Xuberoko gazta tarta behin Jordi, katalana, gaina Jordi deitzen zen, azukrea bota beharrean, gatza bota zen.
Jo. Da? Eta eskerrak gu geneukela ohitura txarra beti tarta hori dastatzekoa. Bai. Zerbitzua hasi baino lehena, pusketa bat probatu hartzen, ona zegoen, Dastaketa egin behar, lantxarra bai. Eta dastatu genduen da, ostra, esan edo, letxe, Jordi! Zer bata diozu honi? Hau da, azukrea probatu. Ostra! Ta txarra zauen, igual 2.0 inseiken horake gaztatartak gazi bat, gero zeusekin edo. Ezberdina. Zelako dotoria, zigor. Txarra zauen, desberdina. Itza txarra ez da oso polilla, Patri, ez da oso hitz polilla. Ezberdina zauen. Eta erabaki genuen beste bat egitea azkar, ze justo, esate izut, hori tarta hori egiten zen, justo zerbitzu hasi baino pixka lehena, ematen zen, pixka epela ematen zen, ez? Eta, ibili ginen presakata korrika, ala nolatala genduen, baina, hor dago, anekdote, gure betiko geratu da. Ondo dau. Honi, ur pixka gehiago eta behar diot. Bakizua, aste santutan, ez dala, tradizioz, aragirik jaten. Elixak esan zauen, azkenean, harima, apur bat garbitu indizala, eta horregatxik etzan... Kristau erligio. Bai. Hori da, zabina gaur egun danetia dauzkone, hori. Hori da. Orduan, esaten zabien, harima garbitzu bizala, eta aragixak, ez zauen laguntzen. Orduan, horregatxik dauzain beste errezeta, bakai hauak. Baina, badakizu bai, ordaintzen bazenun, ordain juta aukera zauela aragitza. Bai? Beraz hori bakarrik, herri xumiantzako zan. Zuk hartzen bazeinu eta Elizari egiten bazeinu olako diru opari on bat, pekatu horiek parkatzea bazeu. Bai, hori beti onda. Hori gaur egun bai gertatzen da, ez? Herri xumiantzako badauz lege batzuk, baina... Bai, normalean diru aukitzen bozu da, aberatza izaten bazara, horregia... Bai, espetxetan aberaz gutxi goten da normalean. Non? Espetxetan aberaz gutxi goten direla. Normalean. Bueno, gure humusa... Prest, honek ere, pipi egin du, eta hor dago, 70 gradutan. Berdin zait, kontua da egotea 60 eta 100 gradu bitartean. 100 gradutik aldara ez pasatzea inoiz. Eta daukan tamainarekin, eta oin, pena da hemen kamara ezin duela sartu Aitor, Markelek, baina hor, bere gelatina eta ikusten duzu nola askatu duen, eta... Igual erakutzi zeike holan apurtxo bat, ez? Hauzi barik. Barruko ez da ikusuko, holan egin urte erakutzi aldotzet horrarte, baina... bestela gero urbil. Kaue la leche. A ver, Markel, sartu hor kamari, la leche gorrion. Barruraino. Nik atala bina bola mobila. Hor ikusten da barruen oina, zelan dauen, hor azpian dauen, beste textura zuringa hori da, bere gelatina eta ura eta bota dituena. Ez mobila atala bina boen erakusteko, baina Markelekin jau, zukin jozuelako zoom, etxeko zooma. Bez, ondo da, orduan, olixo hau bai, gero aprobetxau zeike, ez? Bai, asmoa izan da, horri, gero, pesto egiteko, 100 gramo oliba olio behar ditu. Bai. Zatik ez dizki botatzen eman, Ostras, bakaiau pesto... Bakaiau eta espinaka pestoa. Ez dakizuen entzako zer dan pestoa. Behin baino gehiagotan indu pestoa hemen. Patria, saldu zer dan pestoa, jakiteko jentea. Pestoa da saltxa bat italiarra, ez? Normalian pastakin erabiltzen dana. Eta oinarriz izaten da albaka ostoak, gero dauzka fruitu lehorrak normalian izaten die pinaziak, eta gero dauka berakatza, oliba olioa eta parmesano gazta. Beraz, guk normalien txorienen eta behin jo, igual, euskal pestoa, idiazabal gaztakin, edo txiroen pestoa, pinaziak euki biharrian segarez dixak diba anakardo batzukin, eta, gaur ingo azte santuko pestoa, ez? Ziazerba eta bakaiau olioakin. Ikusiko? Normalean, gero humus aurkizten duenean Patria egiten duena, hemen, botatzen diot, kumino pixka, piperrautza, eta oliba olioa Virginia gainetik. Hau hori gero platerean ingo diot. Platerean jartzen duane. Orduan, oin, pestoa egiten jungo gara. Gure, sasi pestoa. Hor, bestaldean italiarren badao, parkatu dira zuen, nik indu dana da, albaka ostoak aldatu ditut, ziazerba ostoa datik. Eta hauek, gordinak holan jarriko ditu, Eta, ontxek galdera bat, ez? Zuretzako zigor,
gure ikusentzuleetzako bai, zuek aste santutan ondiokan jarraitze duzue errezeta honek kontsumitzen edo uste duzue galsori izan dauzela. Ze askotan, nik egisa esan, nik bai aste santuan, bai udan, bai edozein garaietan, isa berdina jaten dut. Igual gabonetan olan, gabon sarrian da, gabon gabetan itxetot zehose berezia, baina aste santutan ez daukat oitxurarik. Ez dakit zuek jarraitzen duzuen, hori bakai eusko erreztak jaten, da olako gauza bereziak. Zuek? Nik, ni naiz azkenean olako errezetak mantenduen bar dira, eta ez, bai, kutsu erligiosoa batzuk lotuko diote, baina urte guztian jateko gozoa dago. Naiz eta, lehen erabiltzen zen, ez jateko aragia eta errezetak gozoa da. Ze jendeari izate diozu, ogitorradak ere aste santuarekin doaz, baina horre jendeak urte guztian zehar jango lituzke. Ez da behitzoiten ja, aste santu zetera. Badaude gauzatzuk ez, bai, santutegiarekin edo zen postre batzuk ero, nik ez daukara inungo arazorik olako zerbait jateko urte guztian da guk. Egia esan, vigilia eltzekari hau etxean behin baino gehiagotan jaten du. Zer, plater bakar moduan, eta umeak ere gure etxean jaten dute. Ite ditu txitxirio batzuk, eta txitxirio hiei iten didana, gero botatzen diet, egin dara dudenean. Espinaka batzuk, gaina bere beroarekin bukatzen direla, makai hau laukitxotan nolan botata, txorixoa eta bota beharren, makai hau botatzen dio, erra geratzen da, oso goxua geratzen da. Bai, nik azkenean urte osoan jateko gauzia da. Galdetzen otzun gehiago, dauzkasun, adibidez, dauzkasun errezeta batzuk bakarrik itzen duzula aste santuan. Nik ez daukat. Ez dozu oitxura hori jarraitzen. Nik gure etxean aste santua izan da bakarrik, aste santua zen ona oporrak zielako. Ez mesatara eta gehiago gure etxean, behin baino gehiotan esan du, ni bataiatuta nago, hortik hasita, pentsatu orduan, ez? Eta guk ez du izan aukera Elizatara juteko, ez mesatara juteko ituraik, orduan guretzako aste santua zen, aste beteko oporra. Horrea. Eta eskolan bi aste. Pentsa, eta nire familia guztian irakaslea direla dana, bikoteatik hasi ama, nahi, arre bat danak irakaslea direla, pentsa, bi aste oporra. Beitu. Orduan, alde guk horrela bakarri behitzen dio. Bale, bote behar diote mendik. Venga, olixu eta... A ber, ze gertatzen den, ze zapore makaiagoa eta baratxurian zapore izango du honek, Baina 6 minututxo bakarrik egon da, pentsau ez dala... Holan, bakaiago olixo fuerte-fuertia ez usain judo da, ez ja pentsau fuertia. Bueno, ez. Dauka, saporia dauka, izango du. Eta igual, holan, bakarrik jateko pasta batekin, igual izango zen gauzat fuertia. Baina azkenean gero, bakaiago gota bihotza dugunez bebai, orekatu egongo da. Zer letxe, Patri? Gozua dagoela esango du, eta beraiek ez dakit, Jakingo da, igual imaginauko da, Gure arpegia ikusiko dute, ze gozoa dagoen, ikusgarri atera zaiko. Eta esaten, klaro. Ez. Nire lusagaiu ikusi dute. Nire hemen iskutatu disimulatu nahi. Kaixo. Ez da ondatu. Bueno, hoxe, gure sasipestu baiten hasiko gara. Hasiko naiz pixat birrintzen, da ero, oliva Virginia Estrada botako diot. Hori bai, gaztari, parmesano gazta darama. Orduan, ez diodana botako da gatza. Gatza gero pixka botako diot hori bada, baina holako gauzak erailtzea ituzuenean kontuz gatzakin, Gatza bukaeran, ez? Bai. Hola, probatzen dozu nian danata, probatzeko da azkenian, errezeta honek dauzka prestakuntza desberdinak. Badauka humus alde batetik pestua, bakaieua eta arrautzak. Orduan, gatza eta nahi botatzen botzazu, gero izan leike oso gazixa. Orduan, gutxinaka, joen dastatzen eta gatza botatzen. Arima garbitzeko aste santuan ekiditzen zen aragisa jatia, aberatxek ez ezik. Horrek ere ingo zuten, baina kapritxo bat nahi bat zuten aukera izate zuten. Baina, gero, gaur egun oso modan dau, baraua itxia. Ez dakit izango dan, arima garbitzeko, gorputza garbitzeko, burua garbitzeko edo, ez? Baina, ontxe, Endika Montiel arabarrak, berak, gomendatzen dau, baraualdi konsientia. Zer da hori? Baraualdi konsientia nik uste dut izango dela gainera, nutrizionista batekin egotia edo mediku batek. Kontrolatutatako zerbait, bakotza bere kontu hartu eta baraualdi ingotoin, 20 ordu janga behongo nahi. Da... Azkenean bere esperientzia propiotik jotzen dauen, modu bat da, ez? Eta berak, tripako min pila bat zaukan, eta mendikura joaten zan, eta medikuak beti, olako pilulak, da pastillak, da jarabiak, da olako gauzak ematen zotzan. Orduan, hasi zan olako baraualdiak eitzen, nutrizionista batekin, eta, hobeto hasi zan sentitzen.
Baina, beti, txorienetik, beti gomendatzen duguna da, horri, mediku batek edo aditu baten menpien egotia. Txorieneko, betiko jarraitzaileak izan diena, duela 8 urte guazi ginen Txoriene hemen, gurekin Silvana Uegun hasi izan, eta Silvana Uegunek eta, baraualdietaz da askotan hitz egin izan genuen berarekin, eta, berak ez da, animaliek eta ite dute, pixkatolan nekatu daudenean ero gorputzaldi txarrakin, gorputzei deskantzu bat eman, eta janez, ez? Baina, berak esate zuena, baraualdiak eta itea ondo dao, baina ez da berdina, segun zelan daukasume bai. Zeberak ere esate zuen, agian baraualdiak izan behar zela, ez oin modan dago, ordu batzuk, segunean ez da izemat ordu jangabe. Lehen, esate zuen, bain behar zela, urtean 2 aldiz gorputzaren garbiketak, eta horrek zela, aste bete izatea, suku ero salda ezberdinak eta erate, baina deskantzuan ere. Ez da la berdina, zuek ezin duzula hartu eta ez dakit, nolako sukuak eta eraten egon, eta gero baratzera joan, 10 ordu atxurrai ematera, ez? Orduan berak esate zuen, hor garrantzitsua zala baita, lasai egotea, deskantzua gorputz guztiai, eta sabelari ero deskantzu bat ematea. Eta hori, askotan, hori, sabela indar berritzeko, ez? Eta gorputza indar berritzeko. Hor geratzen da gauzia. A ber, Fraukot. Mesedez. Ondan geratu da. Ez dauka bakai hau zapore haundirik. Gatzapuro bai, ez da? Gatzapura gota gotze, bai. Venga. Gota iso. Bai, gozo dago. Bai, gozo dago eta oso krematxu. Bai, oso krematxu. Ez daukana da. Ez, pestoak, pestoa daukan usaia eta albaka zora, ez? Ez dauka horren besteko zaporea, baina oso gozo dago. Oso gozo dago. Eta kolorea. Aste santuko pestoa. Ze kolore polita, daukan berdea. Hau, neolako gaina gauza gustatzen, eskipillo bat. Hartu eta umiakin deiten ditu danean nolan showcookinak. Eta beira, hau da, elefantearen mukia! Eta, zen aska! Oso ondo pasetzen da. Bai, ez da, gero jan da, goxua. Bai, hombre, askotan nik ez diet esaten zer dan. Lehenko egiten dugu olako dastaketa bat, ez? Eramaten ditut olako krema pila bat, sardinan patea, gero humus ez da izer. Eta egiten di probatu arazi dena. Eta, gozoa ez da izer, da gero, egiten ditu. Baina, hau eitxeko behar ditugu garbantzok eta ez da izer, behitu, lehen argazki bat atarotzut, honi eskua sartzen nola. Baina garbantzuak, Ja, jakina ez, batzuk jakina ze osagai daukien, gero ja, ez jake hainbeste gustatzen. Ez daki gustatzen, ez. Egun ez zutan niemen ongin hitzeiten, ez da, taldekoekin erosan, nola hau, soja testurizatuan inguruan horrekin indako boloñesa. Bai, makillaje. Hori, makillaje egon ginen, eta nik horrekin, hori, kuadriakoekin anekdota daukat, kuadriako egin nile baten boloñesa hori, beraie jakin gabe, argazkiak eta nizkien, eta jan zuten hau, ze ona boloñesa hau, lasaina bat egin. Beira, honekin egin du. Hori ez da, eiken! Tripako mina jarri zaizken. Mesedez. Erotu ez gaitezen. Bai, eta hori da azkenean, zuk buruan daukatzulako, ideia hori ez jatzula gustatzen, ez? Da azkenean, probatzen oso da, gustatzen gatu, da gero esatu dutzu, hau da, baitu. Ondo, beitu. Ongietorri izan daixela. Beste likagai bat, sartu duzula zure dietan. Bai. Bale, hauek, kanporatako ditu, gure makaiago egin da, bera? Hau gero, nahi izan eskolan pixka zaildu ero hartu eta pilpil bat einalko genuke, hemendik pilpil bat atzatza bat dago, behin jose magelatin hau duen, pasada. Baina, bueno, nik uste dut nahiko komplikatu dala ja asuntu bat. Faltazei bakarrik, hemen, humusa egin da, gure pestoa egin da, makaiago egin da, arrautzak aldarreztatzea bai. Hemen pentsatu nuen, igual hartu eta film plastikoarekin, bai. Hartu eta arrautzak hor kraskatu eta ero sartu eta bola forman, ero makaia upusketakin arrautzan. Hola itxeitxut beti arrautzak. Filmean? Bai, filmean. Eta bakitzu da gauza bat, da aholku bat ez eitxeko. Zer ez nik lehen eitzen hauen, holako edalontzi bat jarri, mikrowin laban, minutu bat ez berotu, gero arrautza, ospina da hori hor bota, eta hori itxen hauen, beste minutu bat edo beste bi edo hiru, mikrowin laban, eta itxen zan olako galdarrestatutako arrautza. Bai. Eta gero nire koñatiai kontaunotzan, da nire koñatiai, lehertu injakon mikrowin labian arrautza eta dana da, orduan. Bai. Bai. Dana gertu zan zikin. Orduan,
Bai, pasago hemen jako, jende Bai, desenteri. osea, nik Beraz, arrautzak- olako gauzak ezein da egin, holan zuan. Nik arrautzak mikroin labean egizan beldurra ematen dioten zerbait. Bueno, ez da, Nik- Saltzen dabe olako gailu berezi batzuk horrek eitzeko Bai. da, horrek gailuak aukitzen baituzue ondo lan silikon asko, lan kutsatxo batzu die. Ah. Baina esposo izeten, kontu zibile. Bueno, badakizue nik hemen ospinik ez diola botaten, hor batzuk galdarraztatzeko ospina botatzen diete, ze azkenean ospinaren azidoa egiten duena da, zuringua bildu egiten du eta ez dio usten arrautzari horren beste zabaltzen. Eta gero Bai? batzuk itzen dabe bai, olako lan sardexakin edo labanakin, olako remolino antzerako bat, Bai. zuko lan zuzenian. Ez diot, eske, gauza batzu nik, bilo patre, nik, claro, azkenean jatetxe askotan egoten za praktika Bai. ite hostelitzatik bukatzen duzu, eta hemen 2 hilabete, bestean 3 hilabete. Eta ni juten nintzen da tokietan, eta egintzazu hau, zuek nola egiten duzu, ikusi egiten duzu, bale, nire erara ingo du. Bai. Ze, agian, esatezu, konbentzitzen badit, egiten du. Baina beste batzuk esatezu, eta horrekin zer lortzen dut. Ez diot, ezer ematen hor bueltaka jartzeari. Orduan, usten dut hor listo. bertan, eta listo. Eta honek zeba minututxo bilar ditxo. Gutxi hori ikusi egiten da inda dagoenean, Bai. Denbora nik ez duk, 3-4 minutu, besteak plastikoan bilduta doazenak horre badakit 4 minutu izaten direla normalean, hauek nik uste dut 3 minutuan ere egin da izango ditugula. Oso Latertxo bat hartarako dut, Zelakoa? hementxe, eta ingo dituana da, ja, bueno, hauek egin da denean, atera, eta gero muntatu behar dugu. Bai. Kenel bat jartzen badiot oinarrian beharrik dana pesto? Ero hori? Zukin, segatxik ez du itxen. Bi ingo da, Bi. bat ingo dut, hori da. Batzuk eta bat nik. Jatetxetan nola egiten da normalean, Engo batzuk eta bat nik. Venga, Niko lan oinarri bezala da, zuko lan hori da, kenel venga, moduan. osagaiak hemen dauzkagu. Gure pestoa, Bai. gure humusa, gure Ontxe. makaiagoa, eta bai, arrautza oin. Ontxe, Zuk- zuzenian. Bai. Ez da Nik hau. improvisazioa, Zuk? Ostra, hori hartu duzu, ni be... Venga, hau. Venga, Hau zuk? Venga, ba, nik hemen. Edo bestia? Ez, nik hemen. Zuk kenelian igual hau nahi xadozu. Ez, nik hemen ondo. Balio dit. Ños. Vale, katz pixka bat, hauei. Nik oinarri bezala lehengo humusa. Bai. Hemen daukazu gero, kuminoa eta piperrautz gozoa. Hori gero bota betzat. Bale, gero, parkatu, nausik. Entzun da, zukaldean. Egoten die batzuk nekin nauen olako ikastaro bat online, eta bakarrik ikastaro esan sukalde ikastaroa, sukalde eskola batekoa, eta Bai. bakarrik gero platerak nola antolatu eta nola Jauzen jatzu apainu. humusa gainera? Ez hola Holanda, xera, bale, parkatu, pentsau jauzen jatzula gainera, bale. Ai, zi. Eta zelan, osea, en plataua nola koloreakin ero jolastea izaten zen? Bai, Ah, ontsa igual. vale. Baitxo. Gure arrautza, bat, galdarrestatua. Oin Ontxenak. moduana da, iskinak eta kenduko iskiot, gehiagizko zuringua eta holanda pixka borobildu ingo dut. Holan. Vale. Nikola neinot igual hau. Oso polilla, bai, Nere buruan, hobeto geratzen zen. Hau da, gero, espektaktiba, eta gero, baina, joango gara gehiago apaintzen, zu? Vale. Lasai egon. Makaiagoa osatitxo hemen bat. daukazu, eta arrautza hemen. Oso ondo. A ber, Zigorra politxaba geratuko da, ze errezetia beria da. baina nire improvisatzen nahi naz, Patri? Bueno, A ber, ba. holaxe... Eskopia! Norek irabaziko du Tia! apainketa lehiaketa hau. Bozkatu. Ez behen, niri eskopia. Ez toko pixa bier. Venga, hau bai, gini jarriko zata bai. Eta gero arrautza. Legunien, ikusinan sukaldari bat, ez da izerrik, albaka botatzen zion lehorra. Errezeta bat, eta botatzen zen eskera eta itxera. Eta Albaka? horrekin zaporea usai, altza, lehorra. Daitu. Hartu eta eskura bota da. Eta horrekin aktibatu iten zula eta nizan, ala, arrapasak txiribiton. Arrapasak txiribiton. Bueno, bareitu. Nik jarri otolan. Bakaiagoa, 3 zatitxotan, azalbarik, kumino eta hori, piperrautza jarri dut danai gainetik, eta gero, ez da zabe falta, ez? Ez, pestoa horre dakozu. Jarrikotzat, uste madoztazu.
oliba olio virgina, horaxe, gainetik apurtxo bat. Eta gero aurkeztukot arrautzaia apurtuta. Azuk apurtu behar dut eso? Nik apurtu inbioza, zuk ez, ja ezin doztazuko pixau. Ez, mesedez, okurritu ere zitzaidan egin hori egitea, mesedez. Ze geixo falta gato. Ez da, pixka lodi dau, nire gustorako. Humus testuran. Eta orain, nik ere. Nola ez? Nik hau apurtu inbiot. Eta hemen dauzkazue gure vigili eltzekari berrituak. Txorienea.eus, boskatu mesedez, boskatu oparia Mallorcara bidaia zoragarri bat. Baina itxasora, biztaik ez. Berat. Bueno, oin zein dastatu jakiteko, bello. Sosketa. Esan, bostetik 0 horaz zenbaki bat. Eta zerekin hasiko zeda? Asmatzen badozu, Baina, 3. Zurea, zorionak! Biteli, hau da sortea izan duzuna. Jo, nik esaten mira, zurea dotoriago geratu da orduan argazkirako politxagoa da. Ez, baina hori sortea izan duzuna. Suertea. Orduan hemen dana hartu behar da, ez? Bai, arrautza gorringo apurtxo bat. Eta hau egia da, kombinazioa, ez dakit nola gatuko den, Oso goxua, entzalada epel bat izango basan moruan. Oso ona. Nire espektaktibak hobetu ditu, Kombinazioa orokorrean ona. Nik ekartzotut beste errezeta bat, bakaia okime bai, da aste santukoa. Oso ondo. Happy day! Bakalau espirituala. Hori da gure plateraren izana. Eta eske Euskal Herrixan debekatuta zauen aragixe jatia aste santutan, baina Portugalen bebai. Orduan Portugaleko vigiliko eltzekari bezala daukie bakaiau espirituala. Hori, bueno, azkenean kristau erlijioa jarritzen dute toki guztietan, ez? Bakoitza bere menuak izango dituzte, baina, bueno, hemen badaukete, izena ere holan dauka, ez? Bai, ez da hondik asmatuta, bakaio espirituala. Eta nola egiten da, bakaio espirituala? Ontxe kontatuko dizut. Hori, ez da Elisakoa, hori da gehiago, ematen du Tailandiara konzala. Espirituala ez da bakarrik Elisako, espirituala da internazionala. Orduan, kontatuko zut, pausos, zela nintxendan, bakalau espirituala. Lehenengo patatak makiltxo finetan ebakitzen die, eta gero frijitu itzen die. Ura irakiten jartzen da, bakaiaua botatzen da, zutik kentzen da, ura ostu arte usten da. Desegin itzen dugu, eta gero tipula eta asenarioa Juliana eran zuestitu, ereinotzakin, azkenik beste sartagin baten bexamela ingo gurina, irina da esniakin, eta gero bukatzeko dana erreko labian, barazkisak patatak eta bakaiaua, bexamela, gazta, eta labien joango da. Nik esaten duena, bada holan kombinazio berezia, ez, errezeta honetakoa. Bueno, bexamelakin da, itxuna hona da, oso hongo da. Orduan, bueno, eia ura irekiten dabil. Bai. Orduan, botakotzau, bakaiaua. Bale. Hemen, txak. Eta ere bi busketak bestia die geroko. Horrek bai, botakotzau, ez? Botakotzau dana. Ez, dana. Bueno, vale. Hori etxerako. Vale, bueno, hautzikot. Ero utziezu agian gure sukaldari inkilino komunistari, okupa moduan etortzen dan ere. Zorionak, Javi Rivero. Komunista? Ba, izango da, ez? Okupa da, bentsat. Etortzen da. Zuk ez duzu talde bat zegoen, el inkilino komunista lehen. Ez que zigor pikauta dauz, Javi etorten da nire menatzetan, gauzak aldatzen dozkulekuz. Ez que nik uste dut bera izan zela, koko birrindu jarri zabela. Ezan urruti biliko. Javi Rivero, gatzan tokien azukrea jarriko diguzugu. Eta azuk ikusten duzunerako hau ja, pasatuta egongo zara. Zaska! Aber nola disimulatzen duzun. Bueno, Javi musu bat. Eta zoriona, benetan. Bueno, hemen, duela aste batzuk eman zioten, Madrid Fusionen sari bat eman zioten, ama jatetxeari. Eta hor daude Javi Rivero eta Gorka Rico, txorienen izan direla, gainera birritan izan dakoak. Bixak? Bueno, lehenengoan biak eta urrengoan bera bakarrik. Pandemia garaian, egia da, zutela zerbait berritzaia. Aukera lanin zuten,
nola da, enpresa muebleak eta egiten dituena zuk etxean montatzen dituzuna, haundi hori dagoena. Bai. Horren sistema berdina, egiten zutena da, etxera eramateko janaria saltzen zuten, eta saltzen zuten, utzean enbasatuta eta hori, eta zuk inbar zenuen bakarrik bukatu. Hau da, hemen bialduko zizuten, barazki hau egia erregozita, enbasatuta. Makai hau ere mamurtuta ia, enbasatuta. Eta zuk inbar zenuen bakarrik agian patatak frijitu, bexamela berotu, bai, dana holan enbasatuta utzean, eta zuk bukatu iten zenun platera etxean. Eta orduan, instrukzioak hartzen zituten. Ez dakiz ze poltsatako hau hartu eta oli ospinakin nazi. Gero gehitu hau, ez dakiz zer. Eta arrakasta handia hartu zuen, ze jantea gaina gero Instagramen zintzilikatzen zuen. Beira ze abakanto ensalada egin dudan. Claro. Egin duzun, hombre, horrek... Eta polita oso ondo atea zitzaien, jende pilatek deitu ziren. Baina ez, arraza dauki, ze batzak pentsako dau, horrek ez dago abakanto entzalada egin. Baina duzu, jendeak esaten dago, egon nasola altzairuak montatzen da, ez dakiz edaz, horrek altzairuak besta ez dituzte. Nire etxeko sukaldean ni montatu dut. Bai, montatu duzu, ez da gezurra. Zu montatu duzu, baina, bueno, azkenean dira hori, instrukzioa jarraitu dituzu. Eta honekin ere, ondo ateazan ze jentea, bueno, eta polita esan, eta, errezetak erreza ziren, ekartzen zuten ia dena eginda, zuk egin bar zenituen azkenengo ikutua, baina, bueno, ondo. Eta ama jate taberna ero esautzen duzuen entzako, bueno, han Tolosa Aldezarrean dagoen horako taberna txikioa gaina bereiak esaten zuten. Sukaldea ikusi duzu? Sukaldia, bueno, hor dagoena, nik ikusi dut barratxo txiki hori. Bata bestearen ondoan, eta iristen dira ona, eta ez dira mugitzen. Eta hori, jenteakin hitz egiten dugunean, da jatetxetako sukaldeak eta gure artean sukaldariak ez, honek kriston sukaldea dauka, haundia. Sukaldaria normalen sukalde haundi bat ez dugu nahi. Ez dugu nahi txikia dana egotea holan heldut. Baina oso haundia ez da ona, azkenean, kilometro asko dituzu, pila bat ibili behar zara, eta askotan denbora galtzen duzu. Hobeto pixkat txikiagoa eta batuagoa, tokia izatea bai, baina dana eskura izatea eta tita ibiltzeko. Haundiak, bai, amago sukaldari baldin badaude, bai, baina bestela, haundia gaizki. Nik kontako zut, sukaldia hemen txorienen, bueno, nahiko desentia, nahiko haundixa da, baina guretako hemen eremu txikitxo baten gauz, beraz, esan gehiak hemengo sukaldia txikixa dela, baina, bueno, errezeta politxak atatzen dira da, gaurkuak kontako zut zelan doian. Sartagin baten, gabiz hemen, ereinotzakin, erregosten, bai tipula, bai asenarioa. Bai, botako zade bai, hemen txaukat, berakatza, saporia emateko. Hau joango gara, erregosten. Hemen txabakai hauia zutik kendu dugu. Bere beruarekin bukatuko da, ez? Bere beruakin eta gero desegin ingo. Beste sartagin baten, betiko bexamela. Hemen kontatu dira, pila bat alditan orduan ez dugu berriz kontauko ez. Baina da, bexamela itxen da, gurinakin, gero irinakin eta esniakin da hor utziko zau, holan, saltza krematxu bat bihurtu arte. Hau bai, igual, ez tozue gura hainbeste lodi edo izetia, jendiek itxen dau, errezeta honen berzio osasuntxua itxen dau, berakatza, tipula eta asenario erregosia, gero bakai hau jarte dutza, eta gero gainetik bexamela izan biharrian patatia, botatu dutza holan pure baten ja. Eta gaztak, nolan parmentier... Bai, ero, bueno, patata pureari azkenean, bueno, bakizue hor gurina, esne gainata gehitzen zaio, segun nahi izan ezkero, aukera bau, ero bestela olibarekin ere krematxua utzi alduzue. Horrekin, bueno, bai, garbixago aterako esan. Eta mentxe joango gara patatak frijitzen. Orduan gaur, bueno, lau sartagin desberdin, gabiz erabiltzen. Bai, eta hau azken atera inberri izan duzulako. Hori da. Ze hemen txorien 3 dauzau, beraz, txandaka. Eta azkenengo pausu izango da gazta birrintzia. Orduan, ni hemen txenoia. Bueno, eta, Portugaldarrak egia da, makaiauan artistak dira, beraiek esaten munduko goberena beraie direla, ni enoak esaten, horren beste dainoko esan. Bilboko batek, ze esango zauen orduan? Gurekin batera egia esan, Portugalen egoteko aukera izan dugunok, eta bertako makaia bat jateko egia da, oso guxua eta oso ondo, eta errezeta asko, batez ere, errezeta asko dituzte, segu gehien bat hemen, badauzkau errezeta asko ere makaia bakin, baina, gertatzen da antzekoa. Ezagunak zen badira, 6. Normalean jate dituna, pilpila, bizkaitarra, joarrieroa, gero kroketak, gero
ero batuta nola da, hemen piperra beteta makaia bakin, horrelakoa bai, lau dira jaten dira, baina beraiek egia da, ez da, eundaka batzuk errezetan badauzkate, eta, bueno, beraiek ere kultura handia daukatela, bakaiau hori gaziarekin. Nik hemen aipatu izan duguna, gu baino gutxiago esatzen dute, makaiauan juten bazarete, normalean, hemen baino bixiagoa da, eta gainera ohitura daukate hemen ezurrakin ja inun ez dizute ateratzen. Han, jatetxe askotan, ezur da guzti gotea. Ezurra daukara atala, mozten duizute, eta ezurrakin ateratzen da. Hori, baukate ohitura. Bueno, zigorta honek, ez dauka besta misterio hundirik. Azkenean, hau da, bexamela itxia, patatak frijitzen jarraitzeko dabe, hau erregosten jarraitzeko dau, hau bai, bere martxan eitzen, eta gero gazta behirrentzia. Beraz, segitzuen gatoz ja, dana eina dauenean, da labara sartuko. Hemen txedauko ja, dana prest, da orduan joango gara, danan azten, patatia, frikituta, bai, batzuk jartzen dago egolan oinarri bezala, baina gero beste batzutan beba ikusiko danan astuta. Eta bakoitza bere egosketa bihar da horregatxik ez da itzen dana batera. Orduan, barezkisak eta patata, dana batera. Daulan eskuakin nastu, erratzen badao. Aguantau, irriparri mail, garrantzitsua, ez mail? Bai, gero hementxe bakaiauak, bakarrik gendu dotzau, azala, eta ondo mamurtzen da, ez? Bai, eta ondo mamurtzen da, hemen jarriko bolan gutxinaka, eta betxu hau jaten da de Portugalen. Eta gero hau doa, oinarrian, gero bexamela gainetik, gero bexamela behor danak irazten da. Ez, bexamela hori bai izaten dela gainetik eta gazta. Vale, eta ero gratinatu labean, ez? Hori da, gazta bai etxetik aukitzen dozuena. Nikan pentsetan dute aukiko da bela gazta bereziren bat edo, baina, etxian ondo gratinatzen dauen batekin, nahiko. Eta hau, nik uste dut, erlijio guztietan jateko aukera da, hola nekusita dauzkane osagaiak, eta gaur erlijio kontuekin da ibili gara, eta hori kontatuko izu munduan nola dagoen banatuta zer religiotan. 111ak erlijio kristautasuna dauka. 111ak bakarrik? Eta maikak eta berantza doia. Eta maikak eta berantza doia. Bello, igo da asko, Afrikan igo da, eta horretik duela aste batzuk Frantzisko Aita Santua, horra juntzan Afrikan ibili da pasiuan, eta, pasiuan? Egazkinean agertu zen, aeropasiuan, baina mesatara milioi pertsona aeroportura gerturatu ziren. Orduan, badira zenbakiak, ez? Hori gaur egun hemendik emaiten, ez dakit gertatuko zan hori. Gero Islama munduko 105 dauka hor herrialde arabierrak, gero Asian eta bebai. Gero hinduismoa dago 115, budismoa 112,8 eta judaismoa 1,0,2. Judaismoa asko zo gutxi aukara. Horre herrialde bakar bakatian dago. Orduan, holan dago banatuta, baina, erlijioak herrialde batzuetan bai iten du gora, bestatzuetan bera, baina orokorrean gehien bat, egia da, jeitsi indirela, eta, jentea beste pentsakera batzu. Beste fede batzu. Seinale gaur egun, ero... Bauzolako erlijio bitxi batzuk, eta ez dakite entzu dituzun, olako pastafariak eta... Pastafari erlijioa, ez da zuen zuen inoiz? Ez, hori zer da, pastafaria. Erlijio bada hori? Erlijio bada, onartuta dau, erlijioa bezala. Eta zertan datza, o...? Dia pastafari batzuk, pasta jaten da benak. Hori bezalako isibria. Serio? Beretan, zerizio da, Eta zer holan, otoi egiten diote, makarroiari, Handaukie bere santua, Bai. Bueno, goiesunekin, gu gara bakalau espiritu zaleak. Ere, honen zaleak, ere. Ez erlijio bat montatzeko, baina, holan, apurtxo bat jateko da, bai. Jatun zaleak. Jatun zaleak, bai da. Gure elizak eta dira txokoak eta elkarte gastronomikoak, hoietara juten gara gu oso gustora, eta han batzen gara gure religioa maitatzen duten gainerako lagunekin. Eta elixan emate dut zuolako oro pintxo bedeinkatu hori da, guk orokorrean ematen dugu asko. Guk hildak. Gure religioan hildak, ez da? Bai. Poteoa. Hori da, eta horren, eraten duten ardoa gut danen artean banatzen dugu. Eta ez da gozoa izaten normalean. Postrearekin bai, estela ez. Bueno, behitu hau ja, betetzen dugu hau ratinatzeko izango da, berez, ja dana kosinauta dauenez,
Kolore poli bat hartzia, Hori da. gorri, urre kolore bat hartzen dioenen horrek, Gainetik gazta. eta labera. Labera. Hau da, astea bukatzeko modu ezin hobea. Ez da aste santu da, baina, bueno, hurbiltzen gabiz. Nire kontu labea. Yes. Hor daukazu, Eskerrik asko. eta halakoetan bakizu, gratinatu nahi baduzue, labearen gainekaldea grilla martxan dagoela. Dana egin da Eta- dago. Ti, ta. Laguntza bihotz. Karri bat. Aldozu? Zaitxe erre, Trapuak Kontu bota. zibili. Hortako, armatu ziren trapuak. Nio! Horretako, Horri, sukari garritzeko. haber no tiratzen dion belarrietatik horri. Haber no tiratzen Bueno, dion. igual, holan, altzatzeko da zuek ikusteko, eskularroekin inbiot. Bai, Sentitzen bai, dut, nardo eske zu, bestela. bai. Beitxu, hau erakustiko, toran bustin eskua ematen da basko Bai. tradizionalaua. Ba, hau da gure, bakai hau espirituala. Esan, hau da, kristoren gorputza, esan barko zen holan, gaurko egunean, hori zi joan. Bueno. Esaldi hori holan. Nahi duzuen esan. Itxura, beroa eta ederra. Benetan, hau ezin da txarra egon inoiz. Horri, Baina, bueno, bero bai egongo da, hau utziko borduan argazkirako. jateko, ez? Hori politxana, no? Bueno, ba. Hori jusa. Holan, keia botatzen denean normalean, zer zan, zer Edo bestela, seinalean? igual, putzin gotza bapurtxo bat. Egingo duna agurtu gola, saio esan. Bueno, eskerrik asko, placer bat hemen izatearen, ondo ibili, asteburu ona, Bai. astelenian hemen. Eta gu hau Gu geratzen erretzera probatzen gara, eta bitxartian, ba, egun bukare.